Etxetatik nahi dugu egon familien ondoan, gure babesa azaldu eta bere ondoan egon. Aurreikuspenak bete dira. Manifestazio jendetsu eginte Baionan, pentsio erreforma injustua erretiratzea exigitzeko. Horrekin, denek gehiago lan egin beharko dugu gutxiago irabazteko, eta beranduago joaiteko erretretara orduan, bada, segen nagusi bat, eta dirua bada, eta gerozta gehiago batzuentzat, eta hor mugizten dute jende sumentzat. Beharko dute 2 urte gehiago egin lan, eta ez gehiago irabazteko, 53 urte lan behar da egin, eta hori denak ezin onartuzkoa dira. Frantzia osoan 2 milioi lagun kalera atera dira Emmanuel Macron presidentearen gobernuak aurrera eraman nahi duen pentsioen erreformaren aurka egiteko CGT sindikatuak emandako datuen arabera. Poliziak berriz kopurua 1,12 milioira murriztu du. Lehen helburua lortu dute, orain manifestazioa iraunkorra izatea nahi dute, eta urtarrilaren 31an beste grebagun bat deitu dute sindikatuek. Banaketan oinarritutako pentsio sistema ez dagoela arriskuan ohartarazi dute sindikatuek, eta ezerk ez duela justifikatzen hain erreforma bortitza. Eta ez da lehenik kutsa, ez da hutsa, ez da zilo handirik, eta orduan etzen bat ere presarik. Eta sistema kinka larrian dela. Hori ere ez da realitate bat. Badakigu ondoko egunak eta mobilizatuak egonen garera karrikan. Zeren egun bat ez da aski izanen erreforma hori borrokatzeko. Parisko kaleak bete zituzten ostegunean Elisabeth Borne ministroak proposatutako erreformaren kontrako aldarriek. CGTren arabera 400.000 manifestari bildu ziren. Protesta oroar baketsoa izan zen, baina istilu batzuk egon ziren. Poliziak 18 lagun atxilotu zituen armazuriak eramateagatik eta txikizioak egiteagatik. Ezkerreko alderritako ordezkariek ere parte hartu zuten mobilizazioetan. Ez ordea eskuin muturreko RN Batasun Nazionaleko buruak, haiek ere erreformaren aurka egon arren. Protestek jarraituko dute, hilaren 31an berriro mobilizazio jendetsuak egitea espero dute. Izan ere, Macronek dio, erreformarekin jarraituko duela, errespetuz, elkarrizketarako asmoarekin, baina irmotasunez eta ardura erakutsiz. Bizkaiko metalgintzako lan gatazkan ez dute aurrera pausorik eman. Gaur berriro bildu dira, bigarrenez bildu dira FEM eta ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuak Eusko Jaurlaritza bitartekari dela. Baina ez dute akordiorik lortu. Hori bai, Eusko Jaurlaritzak proposamen bat jarri du mahai gainean. Hala ere sindikatuek adierazi dutenez, salatu dutenez, Jaurlaritzaren proposamena eta FEMek azaroan proposatu zuena oso antzekoak dira. Urrengo bilera ostiralerako finkatu dute, Jaurlaritzaren egoitzan, Bilboko Jaurlaritzaren egoitzan bilduko dira berriro 10etan bi aldeak, eta beraz ikusteke dago zein bide hartzen duen lan gatazkak. Bizkaiko metalgintzako lan gatazka bideratzeko bigarrenez bildu dira FEM eta Comisiones Obreras, ELA, LAB eta UGT sindikatuak Jaurlaritza bitartekari dela. Momentuz baina akordiorik ez, Jaurlaritzak alde bakoitzaren eskaerak entzun ondoren proposamen bat jarri du mahai gainean. Aurrera pausuak egon dira, hala ere sindikatuen ustez ez dira nahikoak. Aurrera pausoak guretzat egon direla, baina ez direla nahikoak. Hori nolamente bakoitza gero interpretatuko du, modu batean edo bestean. Guretzat ez da nahikoa.
oraindik emai gainean dagoena akordio batera heltzeko, horregatik jarraituko dugu lanean. Baina kasu honetan ere ez da nahikoa izan sindikatu ontzat, eta ez da gudakigula patronalarentzat ere. Hortaz, ikusi beharko dugu hemendik aurrera ere, bitartekaritza lan honek aurrera pauso gehiago ekarritzaten. Komisiones Obreras, LAB eta UGTek eskatu zuten bitartekaritza, eta FEMek onartu zuen. Ela ere bileran izan da, hala ere uste du negoziazioa mahai ofizialean egin behar dela, eta akordioa mobilizazioen bidetik etorriko dela gaineratu du. Zentzu horretan, ikusiko dugu zer ematen duen bilera hodek, eta benetan patronalak zerbait benetan egokia jartzen daben, baina handik uste dugu, eta uste gorazi behar dela, hori lortzeko uste dugu berriro berraktibatu beharko nukeela graibak eta borrokak Bizkaiko metalean. Negoziatzeko prest daudela adierazi dute sindikatu guztiek, eta ostiralean berriro bilduko dira bi aldeak Bilboko Jaurlaritzaren egoitzan. Beraz, ikusteke dago zein bide hartzen duen negoziazioak. 15 hilabeteko etenaren ondoren gaur piztu dira berriro ordainketa arkuak N1 eta A15 autobideen Gipuzkoako zatian. 76 kilometroko ibilbide hori erabiltzen duten kamioiek ordainduko dute Gipuzkoako Foru Aldundiak ezarritako bidezaria. Bidezarietan jasotakoa ezinbestekoa dela errepideak mantentzeko, lurraldeko errepideak mantentzeko dio Gipuzkoako Foru Aldundiak, eta urtero 20 milioi euro jasotzea aurreikusten dute. Fenadisnerrek salatu duenez, bidezari berriek igoera izugarria dute, eta 3 sindikatuak berriz adirazi du neurria zentzugabea dela. Bien bitartean Gipuzkoako Foru Aldundiak esaten du bidezariekin aurrera jarraitu behar dutela. Baina guk aurrera jarraitu beharra daukagu. Behartuta gaude bai Europako Komisioak indarrean daukan direktiba dela eta baita ere batzar nagusiek horrela erabaki dutelako. Beraz, asarreak asarre guk aurrera jarraitu beharra daukagu. Orain arte diskriminazioa leporatu digute kanpoko kamioiekiko, baina diskriminazio hori ekiditeko egokitu dugu peaje berri hau da, tramo batean bakarrik jarri beharrean, tramo osoan, bai N batean eta bai A15 osoa izango dira ordain. Pandemia aurreko zifrak gainditu egin ditu 2022 urtean Nafarroak turismoari dagokionez. Bestelako turismo mota bat, jasangarria, irisgarria eta tokiko ekonomia zein ingurumena zaintzen dituena bada, Nafarroak azken urteetan indartzen ari duen formula, eta horixe da Fiturren nazioarteko turismo feria garrantzitsuan beste behin defendatutakoa. Nosotros sí hemos tenido unos buenos datos en el año 2022, superando datos pandemia. La oferta turística es una oferta de sostenibilidad que va muy en coherencia con las políticas que Navarra está haciendo en movilidad sostenible, en apuesta por energías renovables, y desde luego que las expectativas para el año 2023 pues también son buenas. Turismoko ministroa den Reyes Maroto ere Nafarroako standa bisitatu zuen lehendakariaren eskutik, Nafarroako sektorearen lan bikaina goraipatu zuelarik.
Bueno, yo quiero primero felicitar al gobierno, al sector turístico en Navarra, primero por su resistencia. No han sido años fáciles, pero como digo, de todas las crisis hay oportunidades que hemos sabido aprovechar y hoy llegamos a 2023 con unos datos de cierre del año 22 estupendos, como decía, extraordinarios en el conjunto de España y particularmente en Navarra, que ha superado efectivamente los niveles prepandemia. Eso pone de manifiesto que se han hecho bien las cosas. Fiturren mundu mailako turismo feria garrantzitsuenean 130 herrialde batzen dira. Osotara 8.500 estan inguru eta 9.500 metro karratuko zabalera badu. Eta haien artean, Nafarroakoa aurki daiteke. Material berrerabilgarri eta naturalez osatutako 500 metro karratuko stand batekin. Instituzioetako ordezkariak zein turismo sektoreko milaka agenteek elkar topatzeko aukera paregabea. Ezinbestekoa da hemen egotea, hemen biltzen da mundu mailan turismo guztia. Hemen ikusten ditugu alde batetik ikasteko tendentziak ikusten ditugu. Eta bigarrenik baita gure lurraldea, gure estrategia baita ere azaltzeko eta azaltzeko, ez? Orduan esan bezala da mundu mailan dagoen turismo arloan feriarik handiena eta bai edo bai egon bar gara. Oso momentu on batean gainera Nafarroarentzat, ez? Turismo berde deitzen den hori, jasangarritasuna eta digitalizazioa bertan ari gara lanetan azkeneko urteak, hori bai direla mundu mailan tendentziak eta ikustut oso baikorrak izateko momentuan gaudelako gainera. Asteazkenean hasi zen Fitur, lehenbiziko egun horretan hain zuzen inaugurazio eguna izan zen, baita Nafarroko eguna ere bai. Bueno, gaur lehenengo eguna pixka berezia dira, inaugurazio eguna eta gero gaur ere da Nafarroko eguna, beraz badator gure lehendakaria eta pixka komplikatuak izaten dira, bai. Eta beste egunetan zer egingo dugun gehiago, bueno, pues beste egunetan egiten duguna da pixkat informazioa banatu, jendeak galdetzen duenari erantzunak, bueno, pues hori saiatu erantzuten. Eta baita ere badatoz profesional egunak dira eta asko kontaktuen bila datoz. Hau da, bilerak dituzte enpresa ezberdinekin eta guk batzutan kudeatzen dugu, itxoin pixkat, orain jarriko zaret eta alako gauzak egitetu. Bai, negozioak eta hemen egiten dira. Gehien bat jendea ekartzen ditu ja zitak jarritak eta hori. Masen turismotik aldentzen den ereduaren bila tokiko pertsonak eta ingurumenaren zaintza, ekonomia zirkularra eta mugikortasun jasangarria dira foru komunitatearen helburuak bestelako turismoa aipatzen dutenean. Iaz hasi ginen bestelako turismoa aipatzen kontzeptu bezala, ze esan nahi duen, da aurten jarraitzen dugu idea horrekin, baina beste pausu bat ematen dugu. Pixka bat galdetzen diogu, etortzen dienei, bisitariei, eta parte hartu behar duten enpresei ere, zer dan beraientzat bestelako turismoa. Da, pixka bat, galde modu bat, irekie, eta gure asmoa da refleksio hori edo kontzientzia hori piztea, ez? Eta alde batetik errespeto hori behar degulako, ez? Turismo egiten degunean ere kontzientzia hartu behar dugu, ze nolako eragina duen, ez? Ez bakarrik inguru giroan, baizik ere personetan, eta hor, nolabait, ari garena prestatzen eta lantzen barnetik, importantzia handie. Turismo jasangarria aurrera eramateko baldintza ezin hobeak ditu Nafarroak, izan ere munduko helmuga jasangarriena gisa saldu du bere burua Nafarroak aurten Fiturren. Bertan ordezkari instituzional asko egoteaz gain, hainbat alderdi politikoetako ordezkariak egon dira ere. Guretzat oso garrantzitsua da turismo, ulertuta gure herriaren nortasuna, gure kultura, gure historia ezagutarazteko, eta guk uste dugu Nafarroak baditu baldintza ezin hobeagoak turismo jasangarria eta iraunkorra lortzeko. Beraz, zaindu dezagun gure landa eremua, gure biodibertsitatea, eta nik uste dut asko dagoela oraindik egiteko Nafarroko turismoaren alde. Eskerrik asko. Nafarroa ezagutzen duen edonork badaki gure lurraldeko paisaia, gastronomia eta kulturaren aniztasuna direla gure indarguneak. Ez dut oso lurralde ederra garela saltzeko, bale? Azkenian txikiak, kilometro gutxitan
oso paisaia ezberdinetik osatzeko aukera dute. Orduan benetan oso guretako nik esan dut oso polita dela saltzea Nafarroa. Bai, izan dezakegu goikaldea, bai kulturaldetik, gastronomia aldetik, oso ezberdina gara. Eta orduan horrek emoten digu ere halako potentzial berezi bat, eta jendeak egiten duena da, pentsa, Madrileko jendea adibidez Gorutza baldin badator, herriberatik zartu, Olite eta Hiriberri eta bizitatu dezakete, eta Gorutza nahi badute jun ere, oso erreza da saltzea, eta oso berez, gu ere arrotu egin behar gara, oso lurralde derra dukagu, eta erreza da saltzea. Lehen egunean ez ezik publiko orokorrari irekitzen dizkio ateak Fiturrek. Mahai inguruak, tailerrak, milaka metro karratu simbolikoki bada ere munduari bira emateko. Hamarkadetan urrunduta, sakabanatuta, labirintoan biraka eduki dituzte euskal presoak. Euskal Herriaren siluetari begira, geziak marraztu zirudikatu genuen bidea duela 30 urte. Eta sorterrira itzulera aldarrikatu dugu astez aste, egunez egun. Etxeko lehioetan ezarriz, kale eta plazetako elkarretaratzeetan ateraz, preso bat kaleratu den bakoitzean erakutsiz. Gure aldarrikapenaren ikurri izan da banderola. Presoen eskubideen aldeko lanari bide emanez egin genuen. Hau da bere garaian sortutako ikurrura. Hau izango da, ikur berria. Hemendik aurrera, Euskal Herriko balkoietan egon behar duna. Etxera ekartzeko zabaltzen den garai honetarako ikur berria dugu honako hau. 35 urte ondoren, presoak Euskal Herrian daude Euskal Gizarteari esker. Bada garaia etxera ekartzeko. Etxera bidea gertu. Etxerako bidean, oztoporik ez. Bidea ez da amaitu ordea. Gezien norabidea jarraituz Euskal Herrira ekarri baditugu, preso erbesteratu eta deportatuen etxerako bidea dugu oraindik egiteko. Eta gogo berrituta ekingo diogu azken txampari. Aurrera pausurik garrantzitsuen izan da etaren armagabetzea eta desegitea 2017an eta 2018an, eta gero baita ere biktimen esparruan eta presoen gaian hauzian baita ere eman diren aurrera pausu garrantzitsuak, eta adostasun berriak sortu egin izana baita ere nik uste dut balorean jarri egin behar dugula, bai adostasun politikoak eta baita ere sindikalak eta herri mugimenduetakoak. Hori da urtarriaren 21ean zapatuan jakitera eman genuen Durangoko ekitaldi horretan. Baina nik uste dut garrantzitsua dela aipatzea baita ere ekitaldia baino lehenago gizarte zibilarekin topaketa bat antolatu egin genuela. 10 urte zitzita egonda Arana klinika, baina azken egunotan atera den albistearen arabera 2024an nazioarteko babeserako harrera zentroa izango da. Instalazioek 350 plaza izango dituzte eta 13.000 metro kuadroko azalera. Proiektuak zenbait erreakzio sortu ditu, gehienak zentroaren aurka. Gasteizko udalak, Arabako Foru Aldundiak eta oposizioko taldeek gogor kritikatu dute proiektua. Oposizioko taldeek ez dute begi onez ikusi proiektua, ez da EAJ eta PSE alderdien jarrera ere. Are gehiago, PSE proiektuaren sustatzailea denean, eta EAJak onartu duenean hilabeteak zeramatzatela gobernuaren asmoaren berri izan da. Makrozentro hauek ez dute balio, ez diote mesederik egiten behar bezalako hartatzeari errefuxiatuei eta laguntza eske datozen pertsonei. EAJak berriz proiektua birbideratzeko eskatu dio Espainiako gobernuari. Baina 1000 plaza horrek etxe bizitzetan eta errekurtso txikietan dagoz. Eta gehiago behar diez. Horretan danok gauza adoz. Ez gauzen adoz da ereduagaz. Eta inoiz ez era formalean, ez era informalean ez dugu jaso informazioa esaten asmoa zala 350 plaza planteatzea errekurtso baten. Gauza korrela eneko Anduezak PSEen idazkari nagusiak salatu duenez lehendakariak eta Artolazabal sailburuak aspalditik ezagutzen zuten proiektua eta kritikatu ditu egin dituzten adierazpenak. Hablaba de retización incluso del riesgo que hay de provocar conflicto social con esta cuestión. Díganme ustedes si eso no es
hacer un discurso xenófobo o un discurso, como ella misma diría, un discurso peligroso. Bere aldetik Amapola Blasko nazioarteko babeserako harrera sistemako Espainiako gobernuko zuzendariak Radio Euskadin iragarri duenez, egitasmoa behin betikoa da eta ez dute atzera egingo. Gabonen ostean eta urtarrilaren 2. astetik aurrera zabalik dago Arabako sagardotegien denboraldia. 2023an Arabako 3 sagardotegi nagusiek, hau da, Aramaioko Iturrieta sagardotegiak, Azkartzako Trebinu sagardotegiak eta Kuartango sagardotegiak 60.000 litro sagardo eta zagarzuku inguru ekoitzi dituzte. Zagarra iraietik urrira bitartean bildu ohi da, baina aurten lehortearen eraginez bilketa aurreratu behar izan dute. Aurrek urtean baino 95.000 litro gutxiago bildu dituzte. Hala ere, zagardogile arabarrek nabarmendu dute aurtengo zagarren kalitatea. Aurten beroaldia dela eta lehortea dela eta egon dira agian zagar gutxiago eta agian tamainoa ere murritzagoa izan da, baina kalitate aldetik gorputza handiko zagardoa irten da eta tanino gehiagokin eta oso gozoa. Graduazioa ere apurtxo bat altuagoa da, eta baina dateko erreza gozoa dagoelako, eta nire aita hasi zen zagarrondoak landatzen duela ja igual 30 urte edo, eta pizkanaka, gero eta gehiago landatzen joan zen, eta zagar gehiago biltzen joan gara, eta orduan iritsi zen momentu bat, duela 15 urte, erabaki zutela zagardotegia aurrera eramatea eta egitea. Ditugu 3.000 zagarrondo inguru finka ezberdinetan, eta horrekin egiten dugu zagardo guztia. Azkenean gu zagardotegi txiki bat gara eta ez dugu ere litro gehiegi egin behar. Guretzat azkenean zagardotegi txiki bat gara eta horrela eta txotxak ematen du aukera pixka bat ere zabaltzeko zagardotegiko mezua eta zagardotegiko kultura, eta hori guretzako oso garrantzitsua da ere jendea gure etxera etortzea, disfrutatzera,
jatordu gozo bat hartzera eta nola ez, sagardoa probatzera. Gogo askorekin lan egiteko eta hori, sagardoa egin dugun lan guztia jendeari dastatzen ematera gogo askorekin, hori da. Eta hori ikusiko da, gero jendeak ea nola reakzionatzen duen, baina bai, ondo nik dut. Gauzak horrela neurri murriztailerik gabeko lehenengo denboraldia izango da. 2020an martxoan gelditu zen pandemiagatik. 2021an soilik eguerdian irekitzeko baimena zuten sagardotegiek eta hainbat neurri bete behar zituzten. Eta 2022an denboraldia erabat baldintzatuta zegoen. Eskerrak dira izatearen, elkarri eman eta retzen, gure artetik falta direnak bakoitzean ekarretzen, txalo gorak agazita mututzen zaita otxaia, babazorroen bufanda gozatuko dit estarria. Deportivo que mentzua gazteizozoa daukazu gaur zutik, zurekin topa egiteko, maitasuna berritzeko, alabezen abaroan araba ez da biluzik. Me han quitado esta bandera me la han quitado la Policía Nacional, me la ha confiscado hasta después del partido. Esa gente que vela por nuestra seguridad me ha quitado esta bandera, sin darme explicaciones. Azkenean hemen badago talka bat, inposatu nahi zaigun futbol negozio ereduarekin, lehenetsiz interes ekonomikoak eta guk planteatzen dugu futbol herritar bat, zalegoaren bueltan antolatuta eta planteatu duguna da, onartezina dela aurreko asteburuan gertatu zena, ez dugula beste behin ere onartuko, salatuko dugula eta badela garaia muga jartzeko poliziaren eta segurtasun zerbitzuen zereginari eta errespetatzeko osasuna zaleen oinarrizko eskubideak. Gabonen ostean eta urtarrilaren 2. astetik aurrera zabalik dago Arabako sagardotegien denboraldia. 2023an Arabako 3 sagardotegi nagusiek, hau da, Aramaioko Iturrieta sagardotegiak, Azkartzako Trebinu sagardotegiak eta Kuartango sagardotegiak 60.000 litro sagardo eta zagarzuku inguru ekoitzi dituzte. Zagarra iraietik urrira bitartean bildu ohi da, baina aurten lehortearen eraginez bilketa aurreratu behar izan dute. Aurrek urtean baino 95.000 litro gutxiago bildu dituzte. Hala ere, zagardogile arabarrek nabarmendu dute aurtengo zagarren kalitatea. Aurten beroaldia dela eta lehortea dela eta egon dira agian zagar gutxiago eta agian tamainoa ere murritzagoa izan da, baina kalitate aldetik gorputza handiko zagardoa irten da eta tanino gehiagokin eta
Da bai, eta oso gozoa. Graduazioa ere apurtxo bat altuagoa da, eta bai, baina bueno, dateko erresa dago, gozoa dagoelako, eta nire aita hasi zen sagarrondoak landatzen duela ja igual 30 urte edo, eta pizkanaka, gero eta gehiago landatzen joan zen, eta sagar gehiago biltzen joan gara, eta orduan iritsi zen momentu bat, duela 15 urte, erabaki zutela sagardotegia aurrera eramatea eta egitea. Ditugu 3000 sagarrondo inguru finka ezberdinetan, eta horrekin egiten dugu sagardo guztia. Azkenean gu sagardotegi txiki bat gara eta ez dugu ere litro gehiegi egin behar. Guretzat azkenean sagardotegi txiki bat gara eta horrela eta txotxak ematen du aukera pixka bat ere zabaltzeko sagardotegiko mezua eta sagardotegiko kultura, eta hori guretzako oso garrantzitsua da ere bai, jendea gure etxera etortzea, disfrutatzera, jatordu gozo bat hartzera eta nola ez, sagardoa probatzera. Gogo askorekin lan egiteko eta hori, sagardoa egin dugun lan guztia jendeari dastatzen ematera gogo askorekin, hori da. Eta bueno, hori ikusiko da, gero jendeak ea nola reakzionatzen duen, baina bai, ondo nik dut. Gauzak horrela neurri murriztailerik gabeko lehenengo denboraldia izango da. 2020an martxoan gelditu zen pandemiagatik. 2021an soilik eguerdian irekitzeko baimena zuten sagardotegiek eta hainbat neurri bete behar zituzten. Eta 2022an denboraldia erabat baldintzatuta zegoen. Pandemia aurreko zifrak gainditu egin ditu 2022 urtean Nafarroak turismoari dagokionez. Bestelako turismo mota bat, jasangarria, irisgarria eta tokiko ekonomia zein ingurumena zaintzen dituena bada, Nafarroak azken urteetan indartzen ari duen formula, eta horixe da Fiturren nazioarteko turismo feria garrantzitsuan beste behin defendatutakoa. Nosotros sí hemos tenido unos buenos datos en el año 2022, superando datos pandemia. La oferta turística es una oferta de sostenibilidad que va muy en coherencia con las políticas que Navarra está haciendo en movilidad sostenible, en apuesta por energías renovables, y desde luego que las expectativas para el año 2023 pues también son buenas. Turismoko ministroa den Reyes Maroto ere Nafarroako standa bisitatu zuen lehendakariaren eskutik, Nafarroako sektorearen lan bikaina goraipatu zuelarik. Bueno, yo quiero primero felicitar al gobierno, al sector turístico en Navarra, primero por su resistencia. No han sido años fáciles, pero como digo, de todas las crisis hay oportunidades que hemos sabido aprovechar y hoy llegamos a 2023 con unos datos de cierre del año 22 estupendos, como decía, extraordinarios en el conjunto de España y particularmente en Navarra, que ha superado efectivamente los niveles prepandemia. Eso pone de manifiesto que se han hecho bien las cosas. Fiturren mundu mailako turismo feria garrantzitsuenean 130 herrialde batzen dira. Osotara 8.500 estan inguru eta 9.500 metro karratuko zabalera badu. Eta haien artean, Nafarroakoa aurki daiteke. Material berrerabilgarri eta naturalez osatutako 500 metro karratuko stand batekin. Instituzioetako ordezkariak zein turismo sektoreko milaka agenteek elkar topatzeko aukera paregabea. Ezinbestekoa da hemen egotea, hemen biltzen da mundu mailan turismo guztia. Hemen ikusten ditugu alde batetik ikasteko tendentziak ikusten ditugu, eta bigarrenik baita gure lurraldea, gure estrategia baita ere azaltzeko eta azaltzeko, ez? Orduan esan bezala da mundu mailan dagoen turismo arloan feriarik handiena eta bai edo bai egon bar gara. Oso momentu on batean gainera Nafarroarentzat, turismo berde deitzen den hori, jasangarritasuna eta digitalizazioa bertan ari gara lanetan azkeneko urteak, hori bai direla mundu mailan tendentziak eta ikustut oso baikorrak izateko momentuan gaudelako gainera. Asteazkenean hasi zen Fitur, lehenbiziko egun horretan hain zuzen inaugurazio eguna izan zen, baita Nafarroko eguna ere bai. Bueno, gaur lehenengo eguna pixka berezia dira, inaugurazio eguna eta gero gaur ere da Nafarroko eguna, beraz badator gure lehendakaria eta pixka komplikatuak izaten dira, bai? Eta beste egunetan zer egingo dugun gehiago, bueno, pues beste egunetan egiten duguna da pixkat informazioa banatu, jendeak galdetzen duenari erantzunak, bueno, pues hori saiatu erantzuten.
eta baita ere badatoz profesional egunak dira, eta asko kontaktuen bila datoz, hau da, bilerak dituzte enpresa ezberdinekin, eta guk batzutan kudeatzen dugu, itxoin pixkat, orain jarriko zaret, eta alako gauzak egitetu. Bai, negozioak eta hemen egiten dira. Gehien bat, jendea ekartzen ditu ja zitak jarritak eta hori. Masen turismotik aldentzen den ereduaren bila tokiko pertsonak eta ingurumenaren zaintza, ekonomia zirkularra eta mugikortasun jasangarria dira foru komunitatearen helburuak bestelako turismoa aipatzen dutenean. Iaz hasi ginen bestelako turismoa aipatzen kontzeptu bezala, ze esan nahi duen, da aurten jarraitzen dugu idea horrekin, baina beste pausu bat ematen dugu. Pixka bat galdetzen diogu, etortzen dienei, bisitariei, eta parte hartu behar duten enpresei ere, zer dan beraientzat bestelako turismoa. Da, pixka bat, galde modu bat, irekie, eta gure asmoa da refleksio hori edo kontzientzia hori piztea, Eta alde batetik errespeto hori behar degulako, Turismo egiten degunean ere kontzientzia hartu behar dugu, ze nolako eragina duen, ez bakarrik inguru giroan, baizik ere personetan, eta hor, nolabait, ari garena prestatzen eta lantzen barnetik, importantzia handie. Turismo jasangarria aurrera eramateko baldintza ezin hobeak ditu Nafarroak, izan ere munduko helmuga jasangarriena gisa saldu du bere burua Nafarroak aurten fiturren. Bertan ordezkari instituzional asko egoteaz gain, hainbat alderdi politikoetako ordezkariak egon dira ere. Guretzat oso garrantzitsua da turismo, ulertuta gure herriaren nortasuna, gure kultura, gure historia ezagutarazteko, eta guk uste dugu Nafarroak baditu baldintza ezin hobeagoak turismo jasangarria eta iraunkorra lortzeko. Beraz, zaindu dezagun gure landa eremua, gure biodibertsitatea, eta nik uste dut asko dagoela oraindik egiteko Nafarroko turismoaren alde. Eskerrik asko. Nafarroa ezagutzen duen edonork badaki gure lurraldeko paisaia, gastronomia eta kulturaren aniztasuna direla gure indarguneak. Ez dut oso lurralde ederra garela saltzeko, azkenian txikiak, kilometro gutxitan oso paisaia ezberdinetik osatzeko aukera dute. Orduan benetan oso guretako nik ez dut oso polita dela saltzea Nafarroa. Bai, izan dezakegu goikaldea, bai kulturaldetik, gastronomia aldetik, oso ezberdina gara. Eta orduan horrek emoten digu ere halako potentzial berezi bat, eta jendeak egiten duena da, pentsa, Madrileko jendea adibidez Gorutza baldin badator, herriberatik zartu, Olite eta Hiriberri eta bizitatu dezakete, eta Gorutza nahi badute jun ere, oso erreza da saltzea, eta oso berez, gu ere arrotu egin behar gara, oso lurralde derra dukagu, eta erreza da saltzea. Lehen egunean ez ezik publiko orokorrari irekitzen dizkio ateak fiturrek. Mai inguruak, tailerrak, milaka metro karratu simbolikoki bada ere munduari bira emateko. Eta gunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Eneko Kaie, Foro Sozialeko kidea, eguerdion. Kaixo, Leire, eguerdion. Foro Sozialak amaitutzat eman du bere ibilbidea, hala adirazizten duten larun batean Durangon eginiko ekitaldi horretan, hausnarketa prozesu baten ondotik etorri den erabakia, baina batez ere aurrera pausoak eman direlako baita ere, ez? Lau esparruetan batez ere, armagabetzean, biktimen alorrean, presoen alorrean, eta memoriaren alorrean ere. 10 urte askorako ematen dute, asko gertatu daiteke 10 urteetan, perspektibarekin begiratuta, zein izan da azken hamarkadan emandako pausuen argazkia?
Bueno, nik uste dut eta hori bebai foro sozialak aipatu izan du, aurrera pausurik garrantzitsuen izan da etaren armagabetzea eta desegitea, 2017an eta 2018an, eta gero baita ere, biktimen esparruan eta presoen gaian hausian baita ere, eman diren aurrera pausu garrantzitsuak, eta adostasun berriak sortu egin izana baita ere, nik uste dut balorean jarri egin behar dugula, bai adostasun politikoak eta baita ere sindikalak eta herri mugimenduetakoak. Hori da, urtarriaren 21ean zapatuan jakitera eman genuen Durangoko ekitaldi horretan, baina nik uste dut garrantzitsua dela aipatzea baita ere ekitaldia baino lehenago gizarte zibilarekin topaketa bat antolatu egin genuela, eta topaketa horretara eragile sozial asko etorri egin zirela, euskalgintzakoak, kulturakoak, elkarte memorialistikoak, eta bar, eta hori balorean jarri behar dugu baita ere, azkenan ibilbide hau kolektiboa izan delako. Elkarlan hori izan delako onaino iristea bultzatu duena, ez? Hori da, nik uste dut sortu egin diren azkenengo urteetan agertoki berriek aukera eman dute adostasun berriak eta konfiantza berriak baita ere eraikitzeko, eta horregatik foro sozialak erabili duen metodologiaren bitartez baita ere, eta metodologia hori ezaugarritzen dute esate baterako korapioak identifikatzea, korapioak identifikatu ostean nazioarteko beste esperientzia batzuetatik ikastea eta gomendioak egitearena, ez? Nik uste dut metodologia horrek lortu duela hori konfiantza berriak sortzea eta eragile ezberdinek bat egin dute foro sozialaren lanarekin, ez? 17 entitatek osatu dute foro sozial iraunkorra sortu zenetik eta gaur arte beste norbanako pertsona asko baita ere, baina gero hori foro sozialaren komunitatea oso anitza eta handia izan da, ez? Eta bai, ibilbidea kolektiboa izan da. Nolako izan da ibilbide edo prozesu hori? Gogorra izan da? Gogorra izan da, nik uste du momentu askotan gogorra izan dela, gogoratu behar dugu lehenengo urteetan, blokeo anitzeko egoera batean geundela, Madrilgo gobernuak politika eta neurri oztopatzaileak bazituen, orduan horrek ez zuen bat ere errazten, eta gero azkenengo urteetan eta foro sozialak zilegitasuna irabazten joan dan bitartean baita ere, presioak asko modu askotakoak izan dira, ez? Jarraipenak, entzuteak, bileren eta akta batzuen filtrazioak, eta bar, ez? Orduan ez da lana izan, eta gero batez ere etortzen ginen baita ere krispazio handiko urte batzuetatik, eta konfiantzena aipatzen dudanean horrezagatik da baita ere, ez? Konfiantzak berrera ikitzea ez delako lan erraza, elkarrizketa asko, baita ere lasaitasunez hartutako prozesu bat izan da, eta kontuz, josteko prozesua baita ere. Biktimen alorrean esaterako diozue, biktima guztiek egia, justizia eta reparazioa izateko eskubidaren inguruko adostasuna zehazten ari dela, dagoeneko. Bai, kontuan izan behar dugu foro soziala 2013an egon zen lehenengo foro soziala eta sozialetik sortutako 12 gomendioak betetzeko sortu egin zela. Eta aipatzen duguna balantzean eta hartu dugun erabaki horretan, 12 gomendio horietatik 11 beteta daude edo betetzeko baldintzak sortuak dira, ez? Eta horietako bat da biktimena. Biktimen kasuan, balorean jarri nahi dugu, eta baita ere gainontzeko ardatzetan foro sozialak asmatu dituen baita ere tresnak eta metodologiak eta ekimenak, ez? Biktimen kasuan entzunaz bizikidetza eraiki, ekimena martxan jarri izan genuen, eta ekimen horretan 23 topaketa egin dira, biktima ezberdinen arteko elkarrizketa, empatia, entzutea, eta bar sustatzeko, ez? 59 bat biktima parte hartu du izan dute ekimen horretan, eta bai, nik uste dut hori betetzeko bidean dagoela, eta gero baita ere egia da estatuko biktimek sufritzen duten diskriminazioa oraindik gainditzeko bidea geratzen dela, ez? Gu badakigu eta azkenengo egunetan, albistea jakin zenetik hainbat mezu jaso izan ditugu, eta badakigu gauzak egiteko oraindik pendiente daudela, baina etapa berri batean gaudela bebai uste dugu, eta etapa berri horrek tresna berriak behar dituela, ez?
Aipatu dituzu, ezta, ustekabean topo elkarrizketa prozesu horiek, dinamika horiek, biktima desberdinen artekoak, aurrera eraman dituzuenak, mugarri bat izan dira horiek? Bai, nik uste dut, ezberdinen arteko elkarrizketak modu sosegatu batean entzuteko, aukera gutxi izan ditugula herrialde honetan, ez? Orduan nik uste dut mugarri garrantzitsua izan direla, era bat. Eta ekimen horiek lagundu dute baita ere bizikidetza demokratiko bat eraikitzen. Hainbat topaketa antolatu izan dira, ez? Biktimen topaketetaz gain, ustekabean topo topaketak, eta hor baita ere foro sozialak martxan jarri zuen sufrimenduaren kartografia integrala, gero 2021 batean martxan jarri genuen baita ere prozesu bat bizikidetza demokratikoa eraikitzeko konpromiso sozialarena, eta prozesu horretan hainbat gizarte eragile parte hartu zuten, mahai inguru publikoak egin izan ditugu, eta baita ere azpimarragarria da ikusi ez diren gauza asko gertatu izan direla baita ere bidean, ez? Sukalde lan asko egon dela, bai? Harreman berriak sortzen, harremanak sortutako harreman horiek zaintzen, eta adostasun horiek zaintzen, eta bar. Eta zentzu horretan, balorean jarri baita ere, azkenengo 2 urteetan, bai Euskal Autonomia Erkidegoan eta baita ere Nafarroan martxan jarritako 2 prozesu diskreto, pribatuak izan direnak, baina baita hori ideologia ezberdinetako eta bizipen ezberdinetako pertsonak parte hartu izan dute prozesu horietan, ez? Baina eta berriro errepikatu duzuen izan da, memoria inklusibo hori sortzearen behar hori, ez? Eta horretarako esaterako adibide bat izan dira dinamika hauek dena den, prozesu gogorrak izan dira biktimentzako beraientzako, ez? Gatazkaren ondorioak lehen pertsonan bizi izan dutenentzako, zenolako irakaspenak edo mezuak bidali dituzte zure ustez gizartera? Nik uste dut, mezurik garrantzitsuena izan dela, gure artean hitz egin ahal baldin badugu, segatik politikarien artean, ezin da. Eta segatik oraindik ere, politika gintzan krispazio egoera batean gauden, ez? Eta nik uste dut hori izan dela, irakaspen garrantzitsuena. Gero bestetik, tresnak behar direla baita ere, eta neurriak behar direla, publikoak, gure erakunde publikoetakoak, biktima askoren mina sendatzeko. Eta nik uste dut hori kontuan izan behar dugula. Horrezegatik da horren garrantzitsua egia, baina baita ere erreparazioa, ez? Eta sanazioan nik uste dut hor bide luzea daukagula oraindik egiteko, ez? Eta gero, beste mezu bat izan da, biktima ezberdinak mahai batean eseri direnean, beraien artean sortzen den empatia, ez? Sufrimenduetan jende asko elkar topatu egingo dau. Eta nik uste dut hori balorean jarri dugula baita ere ekimen hauekin, eta eskerrak eman biktima guztiei ekimen hauetan parte hartzagatik, eta gurekin bat egiteagatik baita ere. Lehen eta bigarren mailako biktimak ez egotearena, memoria kritiko hori inklusiboa izatea, guztiak bertan egotea, desmemorian ez jaustea, hori eziek izan dira helburuetako batzuk, baina badirudi ez, behin eta berriro bueltatzen dela beti errelatoaren bataia hori, batez ere Espainiatik, ez? Sentsazio hori izan duzue? Bai, eta momentu askotan gertatu izan da, ez? Horrezagatik baita ere, nik uste dut Durangon aipatu izan genuela, ez? Aurrera pausu bi eta bat atzera, ibi garera momentu oro, ez? Ardatz batean aurrera pausuak ematen zinenean, beste batzuetan atzera egiten genuen, hori, krispazio egoera horretara bueltatzen zirelako hainbat. Orduan, egia da, memoria inklusioa izan behar dela, foro sozialak abenduaren 17an 10 gomendio aurkeztu zituen Donostian, Miramar jauregian memoria inklusibo hori eraikitzeko asmoarekin, eta nik uste dut adostasun batzuk badaudela. Hau da, errelato bakarraren ideia agortuta dagoela,
errelatoak eta kontakizunak inklusiboak izan behar direla, errelato eta kontakizun guztiak kontatu beharra eta entzun beharra dagoela, eta kontakizun eta errelata horiek baita ere iraganaren autokritika edo begirada kritiko bat izan behar dutela. Orduan, nik uste dut irizpide edo zentzu horretan adostasun horiek badaudela, eta gero baita ere memoria inklusiboa eraikitzeko aldeko testuinguru batean gaudela, eta hor begiradak dokumentua, Eusko Jaurlaritzak egindako begirada dokumentuak bai balorean jarri izan du foro sozialak. Errelatoren bataiaren edo kontakizun bakarraren ideiaren desegite horretan badira adibide garbiak ez esaterako bertsio ofizialak ofizialki desuestatzen ari direla pixkanaka edo eta torturak ere ofizialki aitortuak izan direla, dena den oraindik ere hortxe dago sekretu ofizialen legea, ez? Hor dago sekretu ofizialen legea eta foro sozialak baita ere hainbatetan errepikatu dugu sekretu ofizialen lege hori aldatu egin behar dela. Eta nik uste dut pixkanaka aurrera pausak eman direla baita ere erakunde publikoetan. Aipatu izan dut, egia da krispazio gora batzuetan edo batzuk bizi izan ditugula urte hauetan zehar, baina azkenengo 2 urteetan, 3 urteetan baita ere biktimen alorrean, presoen egoerare dagokionez, nik uste dut aurrera pausuak handiak direla, presoen gehiengoak Euskal Herriko kartzeletan daudeia da, egia da bidean zailtasun berriak agertu izan direla, audientzia nazionalean, graduen progresioan, eta hor badaude baita ere burutu beharreko etzerako lan batzuk, baina biktimen alorrean esaterako hori erakunde publikoak aipatuta Eusko Jaurlaritzaren legea, 12/2016 legea, edo Nafarro gobernuko 19/2019 legeak nik uste dut aurrera pausu handiak dira baita ere estatu biktimen erreparaziorako, eta aitortzarako. Orduan, nik uste dut hor, baldintzak sortuak daudela aurrera egiteko. Larun batean ere aipatzen zenuen, agian lotxati samarrak izan garela memoria inklusibo hori sortzerako edo bultzatzerako orduan, adostasunik zergaitian, gertakarien zergaitiak adostasunik ez dela egongo hortik abiatuta, zenolako pausoak eman beharko lirateke politika gintzan zure ustez? Nik uste dut nik foro sozialaren mezuarekin bat egiten dut, etapa berri bat, tresna berriak behar dituela. Politika gintzan nik ez dakit, azkenean foro soziala dinamika sozial baten moduan sortu zen, eta hori izan da azkenengo 7 urteetan, eta foro sozialak egusten duen mezua da, jendarteak aktibatzen jarraitu egin behar duela, bai politika gintzan, eta erakunde publikoan, eta baita ere arlo judizialean, sortu behar diren aldaketa guzti horiek, eta eraldaketarako nik uste dut jendarteak badaukala sormena, batez ere Euskal Herrian, aurrera pauso horiek emateko, eta horri egiten diogu referentzia, tresna berriei edo tresna berriak aipatzen ditugunean, herri eragileak direla hori bideratuko dutenak. Eta horretan baita ere, nik uste du balorean jarrian nahi dudala leire, foro sozialak lagundu duela baita ere foro sozialaren kide izan diren entitateetan ahalduntze prozesu batean. Nire entitatea esate baterako, ni garapenerako gobernuz kanpoko erakunde batean egiten dut lan, ez geneukan Euskal Herrian bakegintzaren beharra gure agendetan txertatuta, eta orain badaukagu. Horrezagatik baita ere, mesua ez da foro sozialak bere lana amaitutzat ematen duela, hori egia da, foro sozialak amaitutzat ematen du bere lana, baina entitateak hor jarraituko dugu, eta nik uste dut bide hau osatzen jarraituko dugula, eta horretan bebai foro sozialak lan handia izan du. Era berean, foro sozialaren sorreran, duela 10 urte aipatu duzu, 12 gomendio kaleratu zirela, horietako 11 betetzear edo betetze bidean daudela, zein da oztopo gehien duena, edo 12. hori zein izango litzateke? Memoriarena, aipatu izan duguna, horre momentu batean, non larriak ziren ondorio batzuk konpontzen ari diren, horre relatoaren bataia handia da, eta hori da, memoriaren ardatz hori da, zailtasun edo oztopo gehien dituena, eta ikusiko dugu, horretarako tresna berriak sortuko dira. Munduan dauden beste bake prozesuekin alderatuta, suposatzen dugu bide honetan ere bide lagun izan dituzuela, eta adibide, eta protagonista ere izan direla era batean edo bestean, desberdina izaten ari da Euskal Herriko bake prozesua? Bai, era bat, eta
Nik uste dut armagabetze zibila, hor bake bideako elkarteko Anaiz Funosak, sortu zuen hitz hori edo kontzeptu hori, armagabetze zibila. Nik uste dut armagabetzearen ostean argi geratu zala, prozesu hau berezia izango zala, aztertzeko moduko prozesu bat, eta hori ere Foro Sozialetik jakin izan dugu, herrialde ezberdinetan bakegintzan diharduten hainbat erakundek gure prozesua ikertu eta ikertzen eta modu berezi batean jarraitu egin dutela, eta herrigintzatik sortu den prozesu bat prozesu bat izan delako baita ere, eta beste bake prozesu batzuetan jendartearen parte hartzea aldarrikatzen denean, jendartea hemen izan da Euskal Herrian prozesuan aurrera egin duena, eta korapilo horiek askatzeko metodologiak, tresnak, ekimen ezberdinak asmatu izan dituena. Eta nik uste dut hori balorean jarri behar dugula baita ere, eta horrezari berezia izan da. Eta markada batean, lortu diren aurrera pauso guzti horiek lortzea, espero zenuten hasiera batean puntu honetara heltzea? Bueno, ez dakit, espero genuen ala puntu honetara iristea. Gu garapenerako gobernuz kanpoko erakunde bat izan da, eta beste bake prozesu batzuk lagunduta, Kolonbiakoa esate baterako, hemengoa azkar izan da, eta Durangon baita ere nik uste dut horren sentsazioa bebai bazegoela, herri eragile batzuetan. Azkarra izan da, azkenean 7 urteetan gauzatu da, egia da duela 10 urte foro sozial edo bake foro horiek antolatu izan zirela, lokarri eta bake bidean bitartez, eta beste entitate batzuen bitartez, baina foro sozial iraunkorrak 2016an aurkeztu egin zen, urrian, aieten. Orduan, 7 urteetan gauzatu da, desegitea, armagabetzea, desegitea, biktima eta presoen inguruan sortu diren adostasun berriak, eta korapilo askoren askatzea hori, ez dakit, espero genuen ala, baina nik uste dut gauza asko gure alde jarri izan direla baita ere bidean, nahiz eta oztopoak egon, hori Madrilen gobernu aldaketa, eta azkenengo urteetan gobernu progresista bat izateak baita ere lagundu egin du, Frantzian sortutako adostasunak baita ere iparralden lagundu egin dute, bidai lagun izan dira prozesu honetan, eta gero foro sozialarekin bat egin duten entitate eta foro sozialaren komunitatea osatu duten hainbat eragilek lagundu dutela. Eta nik uste dut horren emaitza izan dela, baita ere, eta aipatu beharrekoa da, iraian Katalunian foro sozialak eta jendarteko beste eragile askok sari bat, aitortza bat, jaso izana IZIP bakearen saria Euskal Herrian bakegintzan eta bizikidetzaren alde egindako lanagatik. Eta hamarkadanen ostean, esan duzu foro sozialaren bidea amaitutzat emango duzuela, lekuko aldaketa edo nahi duzuen bezala, baina zenolako pausak emango dituzue ziklo honi amaiera emateko? Zein izango da hurrengo pausua? Bueno, oraindik ekimen batzuk edo prozesu batzuk itzi behar ditugu, martxan jarritako prozesu batzuk itziko ditugu, besteak beste behatokia izan da, presoen auziaz hitz egiteko eta arazoetaz eta beharren inguruan hitz egiteko eta oztopoak baita ere ikusarazteko sortutako tresna bat, txosten bat, orduan azkenengo behatokio bat argitaratu egingo dugu. Nafarroan baita ere antolatzen ari dira jendarte zibilarekin topaketa bat, Durangon egin genuenekoa modukoa, eta gero 6. foro soziala eta azkenengo foro soziala antolatzen ari gara martxoaren 17 eta 18irako. Eta hori izango daia foro sozialaren azkenengo agerpen publikoa, eta foro sozial horretan balantzea egingo dugu, eta baita ere prozesu honetan ateratako ikaspenak eta nazioarteko komunitatea baita ere gonbidatuko dugu bidai lagun izan ditugulako urte guzti hauetan. Eta fase berri bati hasiera emateko, tresna berriekin? Bai, hori entitateen esku utzi dugu, hor
zapatuan urtarriako eta batean jendarte zibilarekin egindako topaketa horretan ariketa bat egin genuen erronka berri horiek identifikatu ahal izateko. Erronka horiek dokumentu batean jasoko ditugu eta baita ere balantzaren inguruan eragile ezberdinek egindako gogoetak eta horiek izango dira, sortzen diren tresna eta sortzen diren ekimen berrietarako oinarria. Orduan gu hor prest gaude, foro sozialeko entitateak bebai borondatea agertu dute orain arte egindako lanari jarraipena emateko eta nik uste dut hori bermatua egongo dela. Eneko Kaie, foro sozialeko kidea, eskerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuri, Leire. Hurrengo arte.